Lankidetzan jarduten ikasi, lankidetzan jardun ikasteko. Ikaskuntza kooperatiboa ardatz giltzarria da Karmengo Ama ikastetxean. Funtsezkoa ikasleek gaur egungo erronkei aurre egin ahal izateko. Ikasleek taldean lan egiten dute lehen urratsetatik. Dinamika aktibo, parte hartzaile eta inklusiboak oinarri dituen metodologiaren bitartez. Ikastetxearen hezkuntza proiektuan txertatuta dagoen ikaskuntza mota hau, beharrezko tresnak eskaintzen ditu ikasleek euren etorkizunerako ezinbesteko gaitasunak eskuratu dezaten. Taldean lan egiteko, erabakiak hartzeko, lankidetzarako edo gatazkak ebasteko gaitasuna, esate baterako. Umeek taldeko lanari ekingo diote lehen urratsetatik. Puzzle birakorra edo gometzak bezalako teknika samurren bitartez, hasiko dira ezagutzak partekatzen, txandak errespetatzen ikasten, elkarri laguntzen, taldean lan egitearen garrantzia barneratuz. Ikaskuntza horrek guztiak itxura hartzen du lehen hezkuntzan, rolak ezartzen hasten baitira eta zereginak taldekideen artean banatzen baitira. Honela komunikazio eta gizarte gaitasunak garatzea lortzen dute. Besteen iritziak entzuten dituzte, elkarrekin erabakiak hartzen dituzte, eta pentsamenduak eta ideiak zuzen adierazten ikasten dute. Gainera, tresna digitalak ere erabiltzen dituzte, antolaketa eta emankortasuna hobetzeko, adibidez. Eurek lan autonomo baten lan egiten dute, bakoitzak rol bat burutzen dago, orduan partaide aktibo sentitzen dira, eta horrez gain gaitasun desberdinak lantzen dituzte, adibidez komunikatiboa. Azalpenak eman behar dituzte, azalpenak birformulatzen dituzte, eta horretaz aparte arazoen kudeaketan ere lan egiten da, ez? Gatazkak beti sortzen dira, eta honek ahalbidetzen du, gatazka horiei irtenbidea emotea. Modu honetan ikaskuntza kooperatiboa funtsezko tresna bihurtzen da neska mutilen motivazioa bultzatzeko. DBH-ko ikasleek ere ikaskuntza kooperatiboan sakontzen dute. Kontzeptuzko mapen bitartez, informazioa labur biltzen dute, alderdi giltzarriak nabarmentzen dituzte eta haien ezagutzak antolatzen dituzte, guztion parte hartzearekin. Karmengo Ama ikastetxearen filosofia da, etorkizunerako prest dauden ikasleak hezi eta haien aukerak zabaltzea kalitatezko metodologia oso eta inklusiboen bitartez.